Egunon, zemu zaudete, bueno, aspaldiko ez. Ni egia esan nahiko okupatuta honaz. Nolakaten ia, moztu behar dut, bueno. Okupatuta honaz, ez dut ia egun libreik izan eta ez dut ia grabatu. Baina gaur bai, eta esango duzue, Jokin, kalea utxik do. Zeizea, igande baten. Ekaina 24ean. Igande baten goizeko 8 kalean. Bueno, gogoan duzuen nola Arkakuso etorri zan Donostiran lehenengo bideoan eta esan genizuen gauzatxoak zetozela. Ba gaur, lehenengo gauzatxoa etorriko da. Hemen nunbait Arkakuso dago. Zuek ikuste duzue, altua da? Ez dut ikusten. Arkakuso! Ordo! Nondia gauzatxoak? Bueno, ba, indegu, bueno, bai, oso ondo junda. Jarriko izkizuet irudi batzuk, ze hortik handazkaz ezakit, bideoak ere baitut, ze goietzek grabatu, ze. Bai, atraizion. Bai, ez nik eskatu jot. Bale. Eta ni egon naiz hor itzulketa lanetan, baina, bueno, ondo moldatu gara eta bain bazkaltzea, bai. Osea, gure blogek izango dutela irudi antzekoa. Janaria, eta jo, bueno, bai, eski Arkakusok ere hau blogatu du. Bueno, baina bazkaldu dugu eta jasotzen nahi gara, hau izan da gure setapa hor landaretxoekin eta telebista eta hor egon ez ni itzultzen eta hemen egon da publikoa eta jazta. Eta gauz ondo. Kaixo, etorkizuneko Jokin naiz, izan ere Belgikan no. Bueno, ikusiko duzu urrengo bideoan noiz baita editatzen badetze luzeako jungoa. Besteik gabe, kontuatu naz, utzi nula, bueno, alde batetik editatu gabe ona etorri baino lehen, baina bestetik, amaitu gabe, aurreko bideoa, bueno, oso valorazio positiboa egiten dugu, ondo atea zan galegoekin indakua, eta, bueno, datorren ikasturtean zer egiten dugun, zer saltxeatzen dugun badalabekin, nik uste gauza politak atea egitezkela, behaz? Hoi besteik ez nahi nun agurtu, eta ea, Jokinek editatzen duen, Belgikatik bueltatzen denean, behintzat igotzeko, ze geho ja baliran iku. Ai, ama, bueno, hoxe, ale, mila esker bideo ikusteagatik. Agur!